Gaur gurekin Ana Mari. Hola, telebista! Ah! Frena! Hola, telebista, guapa! Ana Marinas! Kaixo Ana Mari. Barkatu, Hola, Ana Mari. Bai, beste egunean bardine paseiaten. Kurtsero baten, ziklista bat. Eta ze gertatu zen? Bez, Ikutu bakarrik, ikutu. Saietz batzuk, bizkarre zurre ambulantzize operau. Bez, segurua ingo da kargu. Ai, hemen bizinaz, vistas al mar. Nada que envidiar, chica, pa fardar. A ber, telebista, patrola da, gure kotxe bakarra. Patrola da nire bihotzeko maitia, oi? Guapo, ai da nire bihotzeko maitia. Kampinera, salouera eta holan, Pineda de Marrera eta joan gara. Pegatina, barrutik, camping el solsticio. Baina, karo, ikusteko, barruti bakarrik. Ai, mi patrol, etxeko inork ez dugu ikututen, Hau daun, nire maniakaz, nire bizioakaz da. Antijuek, eguzkirako bakarri, baina oin, ez dauenez, antiju normalak jarrikotaz bestela ikustot ikusten. A ber, zetako guruzu izpilue, amen, kendu dot. Amen deket, ni errepasetako nire geusak. Holan, klaro. Guapa joateko. Farduek eta kargaten dotenean, ez dut ikusten orduen kenduen jot, eta listo. Redutora, ai, pájaro, redutorea, zetako pájaro. Ai, camping, chica, camping. Pa fardar. Chica, camping, pa fardar. Claro, hombre. Ez ikutu hori. Venga, urten hortik. O de perfum, gero. Agur, telebista, agur. Etorri nahi dezuenean berriro. Agur, telebista, Ana Marien parte, mozutxu bat. Esan BPP. Zer? Esan BPP-rena, BPP-rena esan. Vale. BPP? Gora BPP! Baina BPE, hobeto ez? Gora BPE, baserri pinoz eta emakumeak baserrian. Ze espadaude emakumeak baserrian, se jodio. Listo? Bai, amaitu dugu. Eskerrik asko, maitiak. Bueno...